Irugarrin segitzen dugu EHZ Festivalean, eta oraingoan Diaboloki taldeko Amaiur eta Julenekin gaude, guardion, arratsaldeon, ja. Arratsaldeon, nola doa festivala? Biziki ongi, zen hasiak, baina ongi. Bai, prest, kontzerturako? Bai. Hemendik ibili zarete azken, egun hauetan, hiru egunetan? Bai, Ostiraletik, egin ditu laguntzaile txanda batzu ere, eta... Guztan da hor? Bai, ez hau da... hori da artistena. Artistu bi orduan. Bai. Bale, ez dakit, kontuko juguzue pixkatzen zein izan den zuen ibilbidea musikalki, taldearena, eta nola duzarete nonaino? Bai, laukotea osatu ginen sortzian, hiru urte. Eta ara, sigiren emeki komposatzen ginen kantu batzu. Gero ukan ginen hamar kontzertu egin eta ukan ginen kontzertu handi bat izan zen amiakitzeko irati aretoan, Saskaren beko gaita matentzat. Izan izan? Txekaken azken biraren zat, beraz, guretzat garagarria zen gaztetxeetatik basatzea olako holtza batera, gela bete-betea zen. Eta hortik ukan ginuten gero galde gehiago aldetik eta bajaldetik ere. Eta ondoko udan, hori zen 2019an, 2019ko txailan, ondoko udan gero guk antolatu ginen bidea bat Euskal Herrian gure lehen diskola burka orkesteko. Eta beraz, erabaki ginen egitea zazpi egunez, beraz, astelenetik igandera. Egitea kontzertu bat Euskal Herriko lujalde bakotxean, beraz, Siberuan hasi, bigarren eguna eginen Zuian, Araban, gero Bermeon, Mutrikun, Azkaine, Iruña Josan Ferminetan, eta bukatu etxean Doñoane Graziko gazitxezetxean. Egileak zarete hola eszenatokia handi batzuetan ere? Ere bai. Pentsat Saskaren... Bai, baina gero izan da parentesia handi bat denentzat, eta pixkat freno bat izan da ere taldearentzat, biziki ongi hasiak ginela eta erritmo honean. Baina bariatu dugu ere tarte hori komposatzeko eta bigarren diska baten prestatzeko. Eta beraz, oraindik hortan gira, pixkat prozesu luze eta neketsua. Espero dugu iraileko edo ateratzea bigarren lan hau. Eta hor ahatsalontan jadanik kantu batzu aurkeztuko ditugu ere eta... Berezia da zuen dako jotzea EHZ-etan? Bai, badu urteak ibiltzen gudela, gu basen afartakak dira, beraz hemendik metro gutxira bizi dira, eta kolegio edo liceotik ezagutzen dugu hau, eta beraz beti maitatu izan dugu, eta... Ze espektatiba duzue kontzertuaren dako? Pentsatu duzue, irudikatu duzue, hola, zema jende gonen den, nola gonen den jendea... Bai, beti badituzu jundiak buruan, eta azkenean ez da beti zu pentsatu duzena gertatzen, ez honak badira, ez da espero jende biskatu garen dugula. Jendeak dantzatzea, berekin kantatzea ere bai, eta... Gogoz badago jendea bintzat. Bai, giro, azken egunetan giro honean aritu dira, gaur ere... Nabari da horretzean ere. Bai, eta sentitzen da ere publikoak badela aspaldi edo ez dutela kontzertuak ikusi, eta beraz musikazaleak, musikazaleak ez direnak ere urbitzen dira kontzertuetara, eta nera batzu izkaz musika entzuteran. Hori zen barri zuen gainera, iazetzen EHZ-tarik egon, uste duzue, ikusten zenuten nola somatzen zuten falta bat eta behar bat aurtengoa egiteko? Somatzen zen nola inguruan jendeak... Eta gainera izan da kontzertelarik eginen zutela EHZ-etan, neok etzen espero, hain handia izan dutzenik, da azkenean da azken urtetako EHZ-eta bezalakoa, jende kopuruaren aldetik, kopuruaren aldetik, eta benean pentsatzen ginen kontzertuak jarri izan entzirela, azkenean dira denak maskari gabe eta surtik, argiak da, egonez hainbeste denbora deus gabe, bat-batean askatu gira hiru egunez, bazakit gero udan beste paradak izan ez diren. Lehenak zara ipatzen Amaiur, nola pandemiak eta egoera honen guztiak ez duen bat ere erraziarri batez ere
artearen mundurako eta ikuskizunak, kontzertu eta horakoak egiteko. Pandemiak egin batean ageriagoan utzi du hegoalde eta iparraldearen arteko aparte muga hori. Guk izan ditugu hegoaldean neurri zorrotz batzuk, baina uste dut hemen are gogorragoak izan direla edo nola izan duzu ezuek hori dena? Bai, ez dakit, depende momentuetan, guk adibidez lehen konfinamenduan, betzat adibidez uste dut egualdean etxean egon behar jatzela, eta gu bakinen ere pixka bat atzeko posibilitatea, eta baina egia da luzatu hor behiz zukan dugula primaderan beste etxeratze aginduak eta izan dira, baina ere horiek egia da gogorra izan dela denentzat, eta pentsatzen dut gehien bat karitatean eta direnak ara pobreago izan dira eta aberatsago beti bezala. Ni pertsonalki ez dut gehiagi sufritu hori, baina eta jakin dut baliatzen ere beste gauza batzen denbora hartzeko ere beste gauza batzen zat. Ez dut hainitzek ere hori edo aukera zutenek behintzat bizka bat desberdinki bizia desberdinki ikusteko ere manera bat izan dela, geldialdi bat eta geroari begira ere pentsatzeko beste posibilitate batzuei. Gero ez dakit hildo horiek segituak izanen diren duda handiak ditut, baina uste dut ere momentu hori ere baliatu izan dutela askok gauzak behiz pentsatzeko eta guk ere kolektiboki jandugun zela konposatzeko edo... Behintzat, zerbait ona, ez? Bai, gero jaiten zinena ere iparjalde egoalde mundu hori egia da lehen konfinamendutik ez edo lehen etxeratzea aginduak eta izan zirelaik egoaldean, ala ere baziren kontzertu batzu egiten zirenak ikusten gintuen txareetan talde batzuk segitzen dituenak. Batzuek ala ere burukan dute posibilitate hori beren diskoa orkestuko, adibidez taldeak bukantzera ikusten bira ez estatua Europan eta bukantzituzten ala ere aretoetan edo eskuminez eta guk iparjaldean ez ginen bat ere gauza hori ez da inbeste kulturetxe edo lako lekurik gauzak egiteko eta bitxak ziren ere eta bitxia dena egoaldean segitzen duela Berlin eta iparjaldean ari dela dena askatzen eta bira azkarrago agian pasatzen gara deusetik denaratu ziki ajarroa da. Beste kontu bat zui galetzeko, gure gurasoen belaunaldian eta nabaria zen nola euskal musikaren erreferente handienak edo iparraldekoak ziren edo behintzat agitako asko bai. Eta gaur egun ikusten da badela musikalki ere mugimendu handia, uste zu hori aldatu dela? Erreferenteak ja ez direla beste bertakoak edo gazteria igual ez dela mugitzen esparroietan edo bai, Ze talderi pentsatzen duzu iparjaldeko erreferente? Sanje du alde bat, o Aliko Etxart, olako... Fíjate, helduak bankiren. Gero, ez dakit aldaketa biziki progresiboa ere izan da, ez dakit hori garai zehatz batekoak dira ere, gara Euskal Herrian kontestua frankismo bukaera zela eta hortik izan dela sekulako aldaketa bat eta bi aldeak ere elgarrizo aritu dira eta gure aldetik ere Euskal Herriko talde diferente bat da Willis Drummond bat adibidez eta baina horiek azkenean horiek gainditzen dute ere iparjalde egoalde Espaiz komatzen jango bizirira Nafajoan eta ara jokatzen dute hainitz, beste talde batzu muga horiek ahas puskatua dute gero ezagit
ala ere ukan ditugu aukerak aski egeski ere jotzeko aldean ezagutu ditugu beste musikari batzu berdin gure mailako talde txikiak edo zaitasun gehiago dute behako da jotzeko iparraldean baino gehiago bada hori bai. Igual ere badu zer ikusia esan duzuen horrek, igual ez dagoela beste areto edo denak direla handiagoak edo... Iparraldean egiten duzu? Bai, igual ez dagoela beste areto txiki edo ez? Gaztetxetan ene ustez badia batzu ibiltzen direnak kontzertat antolatzen, baina zaiti garazio gaztetxean ibiltzen direnez nik behin galdetu nahi talde bati ea nahi zuten jo gaztetxearen gabandi bat entzat eta ez zintzuten, baina egiten zuten gugandia zutela iparraldean jotzeko, ez zutela sekulan iparraldean jo eta badira ustez talde handana bat ez zutenak sekulan iparraldean jotzeko paradauka bai, eta bakoa zentzuetan zen dela. Non gustatuko dituzuke jotzea, hola leku bat, hemen. Nahi hau zuen talde gisa, ala zuek, bakoitzak igual erantzun bat dauka, Bai. Hori, atabalen Bai, atabalen jakitzen, bai. Eta gero, ez dugu jo egoaldeko hiriburu batean ere. Ez, ega. Eta berdin, kanpoan ez berdina zen, bai. Non zen hori? Plazan zen. Era? Bai. Bai, baina ustez, aretoetan nahiko ginuke jo, gehiago bai, balditza honekin eta hori irakustatzen disko behia beraz, nahiko ginuke aurkeztu aski garteki, aski politekin eta dena, beraz maite dugu kanpoan jotzea ere ustez bi giro ez beklin dira eta txada musika ere horrekiko adaptatzea eta bai, egoaldean badira da ere gaztetxe edo areto handiak Bai, gero ezagit zertan diren, kafe antzokia eta Durangokoa ezagitxo bera izan ziren Durango ere initxita dago Durangokoa, bai. Eta kafe antzokiarekin ere gilua izan dutzenua ikusten. Kafe antzokia ere initxita dago, baina uste dut irailean edo berriz irekiko dutela eta martzen jartu dela, bai. Olako gela bat ere teke gaizik. Asetan ere badira, ez gira, nien sekulan izan asetan, baina esto izenez eta... Idura gutxi egon nintzen eta... Bai, gela mitiko batzu. Bale, atzo izan genuen elkarrizketa Andonio Jokiegirekin eta utzi guztietako galdera bat. Esan genio, utzi galdera bat komprometitu nahi duzuna, ez zen gehiagi hori arriskatu, baina bueno. Eta galdera da ea zein duzuenako musikalki erreferenterik erreferenteena. Nahi duzuena talde gisa erantzun, edo bakarka, o... Euskal Herrian edo mundu mailan? Nahi zuru izen zehaztuen hori? Zehaztu. Nahi duzuena, nahi badu mauzu esan bat, hola mundu mailako eta beste bat Euskal Herrian. Euskal Herrian meia badira. Bakarrik bat aldatzen. Bai, bai. Zein? Lehena eta bigarren zatzia da ez. Edo hiru arteko natzen jau eta... Ados, ongi. Bat, hiru. Hiru txarrak. Gero guretzat, gure musika estilotik eta... Bueno, hori... Ados. Gero guretzat pentsatzen dut musika jotzea eta edo gogoa edo sustatu daukun edo muskat ilusio gehien eman duen taldea bertxakak izan da pentsatzen. Horietan auskira dira. Bai, da honek eta izkatu, baina ez dut ezagutzen bertxakak bezain bat, baina musikalki gaur egun itoiz bezalako, edo itoiz gaur atera balitz izan entzen ere biziki modernoa. Zartzen ez den talde bat da. Ados zurekin. Eta bai, bertxakak. Egin duen taldea da. Atzo, artisten txokoan egon nintzen momentu batean, eta aipatu nion, hor zegoen bati, nora zuekin elkarrizketa. Eta esan nion, gure zaizu hola galderaren bat aia egiteko, eta esan zidan, galdetu niezu, ea uste duten direla
Euskal Herriko talderik onena. Ze berarentzako bazinete. Uste du baietz. Hori esan zidaten. Eta berazen, Beñat Fixis versus Nova. Bai. Bai, itxusta hori da. Hori laguna. Hori esan zuen. Egoiten den gure kontzertuan. Egonen da, hemendik bueltak ez ebinen horrek. Uste du baietz. Vale, ba... Mila eskertzuzta. Saren diogu. Ez dakit nahi duzen zerbait nahitu, galdetu dizitu edana. Zegit. Eskatuko dizuet, bai, usteko galdera bat, urrengo gonbidatuan dako. Bai. Jakinez ez dakigula norten. Ez dakizuen norten. Ara dira, itoiz. Ondoan. Bai. Zila. Aitzilatu behar dugu. Bai, EHZ-etan joko duen taldea da. Bai. Edo, nik badut galdera kakingarri bat. Venga. Da kultura orokorriko galdera bat. Ados. 7 probintzietatik talde bat behar dute zitatu. Bakoitz, bale. Gerentzen da, Araban... bai, bada bat. Bai, atzo pasa dira. Ez, gota jarria. Ento txokreto Arabata jarria. Bai, Bale, eta orain zuek erantzun. Galdera hori. Galdera hori? Eman dugu bat... ETS Araban, Nafarroan Berritzarrak, edo Txilmafia, Siberuan Siberuz, Nafarroan Quart, Lapurdin, Astobaba, EHZ-etan jo ez dakit. Importa. Eta Gipuzkoakak, Fixis versus Nomos. Eta Bizkaitarra ditugu falta. Gatibu? Bueno, erraza zen. Ba, Urgatzu da.